Bai, hoixe. Kaixo lagunak, arratzaldeon. Barkatu, arratsaldeon, TS. Konforme. Kaixo lagunak, arratsaldeon. Zer moduz? Gu ere, ongi. Bai horize. Entzun, horixe, ekiz. Jakina. Jakina. Kaixo lagunak, arratsaldeon. Zer moduz? Gu ere, ongi. Bai horize. Mesedez, Gaizki? Bai horixe. Gabon. Berdin? Kaixo. Zenbat zarete, 3? Ez, 4 gara. Bat falta da. Barkatu, komuna non dago? Han, Barkatu. mai honetan ongi, Konforme, ongi. hotza ez da, Haundia, ardoa ala sagardoa. zuek zer? Ardo ona dago, Eta sagardoa? sagardoa ere bai. Ardoa? Ongi. Eta ur ere bai. Konforme. Nolakoa, Beltza, botila bat. ongi da. Leku txikia, ez da? Bai, txikia da. Baina polita ere bai. Hemen dago. Zer, ona? Ardo polita. Ona? Ardo berria da, ezta? Bai, ardo berria da. Kaixo, zer moduz? Kaixo! Haupa, Tomas. Gabon. Zer? Bai emakumea, kotxe zahar hori. Beraz, Zer dago? arrain zopa, entxalada eta porrusalda. Nik porrusalda. Nik ere bai. Nik arrain zopa. Nik ere bai. Gero, xerrak, arkumea eta legatza saltxan. Arkumea. Nola? Menestran. Nik ere bai. Zuek ere bai. Jakina? Eta zuk zer? Xerra. Patata frigituak? Bai. Asko? Bai, hori da. Ongi da. Kafea? Nik ez. Nik ere ez. Zuek? Bai, kafe hutsa. Nik ere bai.
Eta kontua, mesedez. Ongi, zer moduz gazta hori? Ona dago. Eta sagartarta? Ez dago txarra. Ona erez. Asko, ez da? Bai, asko. Aizu, komuna ez da hori. Eskerrik asko. Kontua. Eskerrik asko. Zenbat? Gutxi? Gutxi, ez da? Gutxi, bai. Wagen, Bogen auf und fliegen Wildesen und alles weit und hoch. Txarra. Ona. Pilotari onak. Pilotari txarrak. Ona? Txarra. Atea. Hiru ate. Atea. Aulkia. Aulkiak. Aulki txikia. Leku bat. Leku gutxi. Leku asko. Komuna. Komunak. Komuna. Jendea. Jende asko. Jende asko. Arraina. Arrain asko. Arraina, bai, legatza. Legatzak. Legatza saltsan. Xerra bat. Xerrak. Bost xerra. Gazta. Gazta gutxi. Gazta asko. Sagarrak. Sagar tarta. 10 sagar tarta. Arkumea. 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 Ura. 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 Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost duro. 6. Zazpi. 8.
Bederatzi. 10. Gaizki. Ongi. Gaizki. Ongi. Gaizki. Ongi. Pozik. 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 Irekita. Itxita. Irekita. Itxita. Irekita. Itxita. Eserita. Zutik. Eserita. Zutik. Eserita. Zutik. Gizon beltza. Emakume txuria. Beltza. Txuria. Beltza. Txuria. Kaixo, Patxi. Zer modu zaudete hor? Hemen, ongi gaude. Baserrian gaude. Ongi gaude. Gaude? Bai, gaude. Itziar eta ni. Eta Martin ere hor dago. Bai, Martin ere bai. Hor, zu zaude. Itziar ere hor dago. Kaixo. Eta Martin ere bai. Hor, ni nago. Itziar ere hor dago. Eta Martin ere bai. Hor, gu gaude. Hor, zuek zaudete. Hor, Itziar, Garaxi eta Martin daude. Gu gaude, zuek zaudete, haiek daude. Nolakoa da Martin? Martin, gaztea da. Ez da zaharra. Martin, polita da. Polita? Bai, polita eta ondia. Eta zu, txikia zara. Eta zu, nolakoa zara. Ondia, txikia, gaztea. Ni txikia naiz. Nolakoa? Zu, polita zara. Nolakoa? Martin gaztea da. Nolakoa? Zapatilak berriak dira. Bai, berriak eta txuriak. Eta onak ere bai. Nolakoak dira? Berriak dira. Nolakoak dira? Txuriak dira. Nolakoak dira? Onak dira.
Leku txikia, ez da? Bai, txikia da, baina polita ere bai. Hemen dago. Zer, ona? Ardo polita. Ona. Ardo berria da, ezta? Bai, ardo berria da. Kaixo, zer moduz? Kaixo! Haupa, Tomas. Gabon. Zer? Bai emakumea, kotxe zahar hori. Beraz, Zer dago? arrain zopa, entxalada eta porrusalda. Nik porrusalda. Nik ere bai. Nik arrain zopa. Nik ere bai. Gero, xerrak, arkumea eta legatza saltxan. Arkumea, Nola? menestran. Nik ere bai. Zuek ere bai. Jakina? Eta zuk zer? Xerra. Patata frijituak? Bai. Asko? Bai, hori da. Ongi da. Kafea? Nik ez. Nik ere ez. Zuek? Aulkiak. Aulki txikia. Leku bat. Leku gutxi. Leku asko. Komuna. Komunak. Komuna. Jendea. Jende asko. Jende asko. Arraina. Arrain asko. Arraina, bai, legatza. Legatzak. Legatza saltsan. Xerra bat. Xerrak. Bost xerra. Gazta. Gazta gutxi. Gazta asko. Sagarrak. Sagar tarta. 10 sagar tarta. Arkumea. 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 Ura. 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 Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost duro. 6. Bai, hoxe.
Kaixo lagunak, arratzaldeon. Barkatu, arratsaldeon. TS. Konforme. Kaixo lagunak, arratsaldeon. Zer moduz? Gu ere, ongi. Bai horize. Entzun! Horixe! Ekiz! Jakina. Jakina. Kaixo lagunak, arratsaldeon. Zer moduz? Gu ere, ongi. Bai horize. Mesedez! Gaizki? Bai horixe. Gabon. Berdin? Kaixo. Zenbat zarete, 3? Ez, 4 gara. Bat falta da. Barkatu, komuna non dago? Han, Barkatu. mai honetan ongi, Konforme, ongi. hotza ez da, Haundia, ardoa ala sagardoa. zuek zer? Ardo ona dago, Eta sagardoa? sagardoa ere bai. Ardoa? Ongi. Eta ur ere bai. Konforme. Nolakoa, Beltza, botila bat. ongi da. 7. 8. 9. 10. Gaizki. Ongi. Gaizki. Ongi. Gaizki. Ongi. Pozik. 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 Irekita. Itxita. Irekita. Itxita. Irekita. Itxita. Eserita. Zutik. Eserita. Zutik. Eserita. Zutik. Gizon beltza. Emakume txuria. Beltza. Txuria. Beltza. Txuria. Kaixo, Patxi. Zer modu zaudete hor? Hemen, ongi gaude. Baserrian gaude. Bai, kafe hutsa. Nik ere bai. Eta kontua, mesedez. Ongi, zer moduz gazta hori? Ona dago. Eta sagartarta? Ez dago txarra. Ona ere ez.
Asko, ez da? Bai, asko. Aizu, komuna ez da hori. Eskerrik asko! Kontua. Eskerrik asko. Zenbat? Gutxi? Gutxi, ez da? Gutxi, bai. Wagen, Bogen auf und fliegen wildes Höhen und alles weit und alles weit und hoch. Txarra. Ona. Pilotari onak. Pilotari txarrak. Ona. Txarra. Atea. Hiru ate. Atea. Aulkia.